Beno, bideotxo honetan erroak ikusiko ditugu. Iaz, errokarratuak aztertu genituen. Eta aurten, errokarratu ez gain, beste erroak ere ikusiko ditugu, bai? Errokarratua zer zen? Zenbaki baten errokarratua, zenbaki bat da, non bere karratua, hau da, berbi eginda, hasierako zenbakia ematen duen. Honezegatik, esaten da, erroketa berreketaren alderantzizko eragiketa dela. Bai? Biderketa zatiketaren alderantzizkoa den bezala, edo kenketa batuketaren alderantzizkoa. Adibidez, 25 errokarratua, edo erro 25. Topatu behar dugu zenbaki bat berbi eginda ematen diguna 25. Bai, hori izango da emaitza zenbaki bat berbi eginda ematen diguna 25. Zein da zenbaki bat berbi eginda ematen diguna 25? 5 da, bai. 5 zenbakia berbi egiten badigu ematen digu 25. Beraz, erro 25 da 5, bai? Baina, kontutan izan ere, gogoratzen bazarete, -5 ere bada, zen -5 berbi eginda ere ematen digu 25. Beraz, errokarratuetan, bai, bi emaitza genituen, plus eta minus, bai? Emaitza izan daiteke +5 edo -5, hau da, +-5, bai? Bale, errokarratu zehatzak ere ikusi genituen, bai? Buruz ikasi ditzazkegun erro batzu dira, bai? Zehatzak diren zenbaki ez oso handien errokarratuak buruz kalkulatzea ez da horren zaila. Bai, hona hemen errokarratu errez batzuk adibide moduan. Adibidez, badakigu bat berbi dela bat, bi berbi dela lau, hiru berbi dela 9, lau berbi hau da lau bider lau dela 16, eta bar, bai. Beraz, hauen erroak, izan behar da, adibidez, erro bat, izan behar da, bat, bai. Bueno, horren ikusiko dugu, hau deitzen dugu karratu perfektua zagaitik, biratu. Erro bat, izango da, bat, bai. Ze bat berbi ematen digu bat. Erro lau, kasu honetan, erro lau, izango da, bi, bai. Erro 9 izango da, 3. Erro 16 izango da, 4. Erro 25 izango da, 5. Honek oso errazak dira. Erro 74 izango da, 8, bai. Bueno, hauek, gutxi gora bera buruz ikasteare ondo etorreko zaigu, bai. Errazak direlako, bai. Zenbaki bat bere buruarekin biderkatuz ematen diguna 74. Badakigu dela 8, bai. Beraz, erro 74 da 8. Bueno, honek buruz ikasteko, bai. Bale, eta gogoratu, positiboaz gain, negatiboak ere gehitu behar diogu, beraz, ez da bat bakarrik da plus-minus bat, errokarratuetan, plus-minus bi, plus-minus hiru, bai? Bale. Horrein goazen ikustera beste erro batzuk, bai? Errokarratuaz gain, bitik gorako errotzaileak dituzten erroak lor ditzakegu, bai? Orokorrean, hau da formula, bai? Hemen orain errotzailean, lehen ez zegoen ezer, bai? Ezer ez dagoenean, bi bat imaginatzen dugu, bai? Bi denean ez dugulako jartzen, bai? Eta topatzen genuen gauza bat, zenbaki bat, bere buruarekin bi aldiz biderkatu, zenbaten ziguna, hemen barrukoa. Kasu honetan, errotzailea izango da beste zenbaki bat, 3, 4, 5 edo dena delakoa, bai? Eta topatu behar dugun emaitza, izango da, zenbaki bat, non bere buruarekin, n aldiz biderkatu zenbaten diguna barrukoa. Kasu honetan, bi aldiz beharrean biderkatuz izango da, 3 baldin bada, 3 aldiz biderkatuz ematen diguna barrukoa, bai. Eta garrantzitsua honi deitzen diogula errotzailea eta erroaren barruan dagoenari errokizuna, bai. Adibidetxo batzuk hobeto ulertzeko. Adibidez, 3 erro 8, bai. Orduan topatu behar dugu zenbaki bat bere buruarekin 3 aldiz biderkatuz ematen diguna 8. Zein da zenbaki hori? 2, bai? Zergatik, 2 bere buruarekin 3 aldiz biderkatuz, hau da, 2 ber 3 ematen digulako 8, 2 bider 2, 4, bider 2, 8, bai? Beste bat. 3 erro minus 8. Baldago zenbaki bat bere buruarekin, kasu honetan, honek esaten digunez, 3 aldiz biderkatuz ematen diguna minus 8, bai, minus 2, zergaitik minus 2 ber 3 delako minus 8, bai.
minus bi bider minus bi bider minus bi, bai, eginda, hau bakoitia denez, emaitza da negatiboa, goratzen zarete? Bi bider bi lau, bider bi sortzi, baina hau bakoitia denean, negatibo, bale. Beste bat, lau erro larogeta bat, osea, zenbaki bat, bere buruarekin lau aldiz biderkatuta, ematen diguna larogeta bat. Kasu honetan, bi emaitza daude, segaitik, iru bere buruarekin lau aldiz biderkatuta, hau da, iru, bider iru, bederatzi, bider iru, hogeta zazpi, bider iru, larogeta bat. Ematen digu larogeta bat, baina lau aldiz ere biderkatuta, ere ematen digu larogeta bat, bai? Zebakigu, iru ber lau, esan dugun moduan dela larogeta bat, baina minus iru, ere, berretzaia bikoitia denean, ere, positibo ematen digunez, ere ematen digu larogeta bat, beraz, hauek bikoitia direnean, bi emaitza izango ditugu, bai? Eta azkenengo bat. Lau erro minus larogeta bat. Paldago zenbakiren bat bere buruarekin lau aldiz, honek esaten digu, lau aldiz biderkatuz ematen diguna larogeta bat? Ez dago. Zenbaki bat lau aldiz biderkatzen badugu bere buruarekin, beti positibo aterako zaigulako, inoiz negatiboa. Beraz, hau bikoitia bada, eta errokizuna negatiboa ez dago soluziorik, bai? Ez dago lako, bai? Lau aldiz biderkatuta beti zenbaki bat ematen digulako positiboan, ez da zenbaki negatiboa izan, lau aldiz biderkatzen badugu, badakigu positiboa dela beti, bale? Bueno, hau ulertu duzuen ikusteko, ondoko bi ariketak egitea nahiko nuke, eta gero hurrengo gunean, zuen artean, taldean eztabaidatu eta zuzenduko dituzue, bale? Bueno, ekilanari eta apurka-apurka hau ere errez kontrolatuko dugu.